Berrikuntzaren profesionala zara eta enpresek berrikuntzarako zer behar duten jakin nahi duzu? Zer eskaintzen die herri administrazioak berritzeko erronkari aurre egiten diotenei? Zer eskain diezaieke zerbitzu aurreratuen sektoreak enpresa hauei? Zein metodologiarekin? Zein tresnarekin? Zerbitzu aurreratuen profesionala izanik, zer behar duzu zure lana hobeto egiteko? Informazioa, heziketa, kooperazioa, aukerak. Ardatz horien inguruan Euskadi Gain Novan AGI ekimena diseinatu dugu, enpresekin berrikuntza arloan zerbitzu aurreratuen sektorean lan egiten dutenak elkartzeko topagunea, hausnarketarako espazio neutro eta irekia, non honakoak parekatu ahal izango dituzun, esperientziak, ezagutzak, iritziak, ideiak. AGIk 3 helburu nagusi ditu enpresen lehiakortasuna areagotzeko. Bat, zerbitzu aurreratuen sektoreko informazioa eta heziketa areagotu. 2. Enpresei laguntzeko metodologia komunak eman. 3. Sektorearen eskaintza enpresen eskaerara egokitu. AGIin ezagutzak partekatzen ditugu eta emaitzak lortzen ditugu. Gure ustez, zerbitzu aurreratuetako pertsonek prestakuntza bikaina behar dute haien ezagutzak enpresei eskaintzeko. Zentzu horretan, katalizatzaile lan hori burutzeko aholkulariek izango dugun heziketa eta ezagutza zenbat eta handiagoa izan, hobeto egin ahal izango dugu gure lana. Zerbitzu aurreratuetako profesionalekin egin bat. Berritu zaitez AGI.